kasuak lagin txiki bat baino ez dira Euskal Herrian. 6 hamarkada luzetan, frankismoaren garai ilunenetik hasi eta kasi gaurdaino, Espainiar Estatuko segurtasun indarrek milaka Euskal Herritarroi sistematikoki jasanarazi eta aplikatu digutelako tortura Euskal Gatazkaren testu inguruan. Euskal Herriko torturatuen sarearen izenean, ahotsa altxatu eta honako hau adierazi nahi dugu. Bat, hemen bildutakoak Euskal Herriaren historia garaikereko hainbat urtetan tortura geundazalean jasan dugunon testigantza bizia gara. Eta Euskal Herriko torturatuen sarea publikoki aurkezten dugu Euskal Herriko jendartearen aurrean. 2. Askoz gehiago daudela jakin arren, 5.000 gora dira Kriminologiaren Euskal Institutuak egindako torturaren ikerketa zientifiko, independente eta profesionalaren bidez argitarateratzeko tortura kasuak Euskal Herrian. Baina ez dugu txosten bateko zifra hutsak bakarrik izan nahi. Gure herriko historia bizia garelako. Eta bide horretan, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari Euskal Herriko bi erakunde gorenei eskatzen diegu aitortza eta erreparazio ofizialerako mekanismoak gara ditzaten. 3. Honekin batera, erantzukizun publikoak hartzeko ordua ere badela iristen diogu. Torturaren aplikazioa Euskal Herrian sistematikoa izan delako. Eta erantzuleak Espainiako Estatuko segurtasun indarretik haratago daudelako. Bada garaia beraz, jendarteak eta erakundeek min hori aitor dezaten, herri honek aurrera egin ahal izateko egia osoaren eta justiziaren bidean. 4. Azpimarratu nahi dugu halaber, torturak Euskal Herrian duen tamaina, dentsitatea eta intentsitatea oraindik ez direla ezagutzen bere osotasunean. Torturaren ondorioak ez baititu lagun torturatuak soilik pairatu. Eta uste dugu torturaren errealitatea bere osotasunean jaso behar dela. Haren ondorio politiko, sozial, kultural eta gizartearrak ezagutarazi behar direla. Baita begirada feministatik landu ere. Eskubideen urraketa larri horrek gure lurraldean izan dituen ondorioak ezagutarazteko eta erakunde publikoen bidez erreparaziorako mekanismo integrala eraiki ahal izateko. 5. Jendarteari datozen belaunaldiei gertatu den argitzea zor diegu. Zergatik torturatu gintuzten ezagutarazi beharra dago. Tortura ahalbidetu zuen testuinguru publikoaren arrazoiak mahaigaineratu behar diren bezalaxe. Hori baita berriro ere ez errepikatzeko bermerik eragingo dela. Inoiz ere pairatu duguna jasan ez dezan. Aitortzaren